Nafarroko lehendakariak ziurtatu du Nafarroa laguntzen ari dela eta jarraituko duela, danaren ondorioak arintzeko. Nafarroko ikastolek elkartasuna adierazi diote Eskola Valentzianari danaren ondorio larria dira eta ikastolen sareak Nafarro oinez 2024tik soberan dagoen material guztia ematea eta materiala biltzeko kanpaina bat sustatzea erabaki du. Industriak 1,17 milioi jarri ditu Imital proiekturako doitasuneko robot industrialak adimen artifizialarekin garatzeko. Arrotu zentroan ikusgai dago LGTBI begirada bat Iruñeko planetarioari erakusketa. Uniberso eta mitologiak ikuspegi inklusibotik ezagutzeko aukera ematen duena. Paz de Ziganda ikastolako kideak dagoeneko lanean ari dira datorren urteko Nafarroa oinez bestaren antolakuntzan badute leloa eta logoa. Desegituratutako aurpegi baten bitartez euskeraz bizitzeak eta ikastolaren komunitateak suposatzen duena islatu nahi dute. Jagoba Rekondok solasaldia eskainiko du azaroaren 9 Etxalarren. Kaskezur rock alternatiboa egiten duen laukote baztandarrak Deus izenezko disko berria argitaratuko du azaroaren 11. Nafarroko lehendakariak ziurtatu duenez Nafarroa laguntzen ari da eta hala egiten jarraituko du joan den astean Valentziako eta Gaztela-Mantxako autonomia erkidegoetan izandako kalteak arintzeko. Nafarroko parlamentoan egindako agerraldi batean egin du hori eta bertan gobernuaren doluminak berretsi dizkie uholdek eragindako 200 biktima baino gehiagoren familiei eta eskerrak eman dizke profesional eta voluntario guztiei eta Nafarroko gizarteari oro har laguntzeko duten gaitasunagatik eta prestutasunagatik. Lehendakariak jarritako errekurso guztiak berrikusi ditu hala, 31 suhiltzaile material eta ekipamendu zeramatzatela eta gurutze gorriaren eta diaren laguntzarekin azaroaren 2 abiatu ziren kaltetutako gunera. Hilaren 3 Foruzaingoko 19 kide izan ziren hauek ere ekipamenduarekin, ambulantzi bat suhiltzaile batekin medikuak erizainak eta osasun materiala. Hurrengo gunean azaroaren 4 telekomunikazio unitate mugikor bat sartu zen suhiltzaile eta poliziei laguntzeko bai eta 2 gondola ere, furgoneta mugikor batekin eta hondakinak kentzeko pala batekin. Gainera hilaren 5 asteartean beste 31 suhiltzaile atera ziren Katarrojako aginte postu aurreratura, lurrean zegoen taldeari txanda hartzeko. Autobus enpresa bat leku aldatzeko eskaini zen eta beste batek 14 motobomba eman zituen lanerako. Baliabide horiei gehitu behar zaizkie kamioi luma eta Herriberagoitiko mankomunitateak eskueran jarri duen ontziz aldatzeko kamioia. Bertzalde ingurumeneko haurzaindegiak bomba bat eta 6 persona jarri ditu eta Nilsa sozietate publikoak alaber bomba bat atoian eta beste bat kamioi plataforman. Foruzaingoa gainera 2 foruzainen laguntza jaso du bilaketa txakurrekin eta lur orotako ibilgailu batekin. Azaroak 8 gaur 30 suhiltzaile eta 2 agintarik osatutako 32 laguneko talde berri bat abiatuko da. Alsak ondako autobus batean, Katarrojako aginte postu aurreratura. Gizatasun, elkartasun eta batasun ekintza batean Nafarroko ikastolek bat egin dute Eskola Valentzianako zentroen sarearekin une zail hauetan laguntza eskaintzeko. Lankidetza horrek erakusten du dana bezalako fenomenoen ezbeharren aintzinean komunitatearen indarra hautsezina dela. Ikastolen sarea Nafarroan balioetan oinarritutakoa hezkuntzarekin eta euskeraren zaintza eta irakaskuntzarekin konprometituta dago eta Valentziako homologoei laguntza emateko elkartu da. Ekimenaren helburua da kaltetutako azpiegiturak berrera ikitzen laguntza eta beharrezko materialak ematea valentziarazko hezkuntza une zail hauetan eten ez dadin. Ikastolen sareak erabaki du Nafarroa oinez 2024tik soberan dagoen material guztia, hau da arropa, ontziratutako elikagaiak eta bar ematea eta materialak biltzeko kanpaina bat sustatzea, Eskola Valentzianak premiarik handienarekin eskatzen duena. Nafarroko 15 ikastolen sarearen barruan. Eskola Valentzianako zentroak ahalik eta azkarren berreskuratzen laguntzeko. Industriako eta enpresen transizio ekologiko eta digitalerako departamentuak 1,17 milioi euro jarri ditu IMIAI proiekturako. Doaitasuneko robot industrialak garatzeko adimen artifizialarekin
imitazio bidezko ikaskuntzan oinarrituta. IGG proiektu estrategikoen deialdiaren barruan, proiektua 7 enpresa eta erakundek garatu dute. BSH Electrodomésticos España, Gestam Navarra, SKF Española, Satelek, Nafarroko Industria Elkartea, Neuraptak eta Nafarroko Unibertsitate Publikoa. Irtenbide robotiko berri bat ikertu da beren mugimendua modu autonomoan eta zehatzean egokitzeko industrian ohikoak diren ingurune aldakorretan. Robota gai izan dadin, persona batek zeregin bat nola ebazten duen ulertzeko eta imitatzeko, eta ondoren ura imitatzeko gai izan dadin. Adimen artifizialeko algoritmo eta metodologia berriak oso erabilgarriak izango dira adibidez soldadura prozesuetan, 3 dimentsioko objektuetan zehaztasun handia behar baita. LGTBI begirada bat Iruñeko planetarioari erakusketa harrotu LGTBI kolektiboaren inguruan informatzeko eta haien parte hartzea naiz eskubidea sustatzeko Iruñeko udalaren zerbitzuan egonen da ikusgaia azaroan zehar. Erakusketak astronomiaren, LGTBI aniztasunaren, mitologien eta artearen arteko loturak ikusarazten ditu. Joan Martí Ventura eta Simón Pereira del Rosario LGTBI begirada bat kultur proiektuaren zuzendari eta komisarioak dira Iruñeko udalaren laguntzarekin antolatu den erakusketaren komisarioak. Erakusketa San Gregorio kaleko 28. zenbakian dago ikusgai, goizez asteartetik larunbatera 10:30 ordu bat aterritara eta astelehenetik ostiralera 5:00 8:30. 3. edizionek hainbat hizkuntzatara egindako itzulpenak, online gehitutako edukiak eta formatu berritua ditu, eta astronomiaren esplorazioan sakontzen du. Ikuspegi inklusibo eta askotariko batetik. Asteartean egin zen inaugurazioan Javier Armentia, astrofizikari, zientzia divulgatzaile eta Iruñeko planetarioko zuzendari ohiak parte hartu zuen. Atarrabiako Paz de Ziganda ikastolak antolatuko du 2025ko Nafarro oineza. Astean zehar iragarri dituzte Nafarro ikastolen festa handirako aukeratutako leloa eta logoa. Leloa buruz bihotzez oinez da eta logoa buru deseraiki baten irudia non begi bat, sudur bat eta aho bat antzematen diren bihotz bat erdian duela. Halaber, oinez dendak azaroaren 25an zabalduko ditu ateak Atarrabiako kale nagusian. Gainera, azaroaren 9an Uharteko itaroa merkataritza gunean izango den aurkezpen ofizialaren berri eman dute. Leloaren eta logoaren aurkezpena Aintzane Pezetxeak, Paz de Ziganda ikastolako familien ordezkaria eta komunikazio batzordeko kideak, eta zuzendaria den Iñaki Errozek egin dute. 2025ko jaiaren simboloarekin agertu dira. Etxalarko Altxata Kirol eta Kultur Elkartea Bortziretako Euskara Mankomunitatearen laguntzarekin antolatutako Etxalarko udazkeneko kulturegunak azken asteburuan sartu dira. Azaroaren 9an larunbatean goizeko 11etan hasita, baratze zaintzaren jakintza osoa biltzen duen Jakoba Errekondo adituarekin solasaldi eta galderak egiteko aukera izanen da Pello Petetxea kulturgunean. Biharamunean, azaroaren 10an igandean arratsaldeko 6etan hasita, ez dago kutsarik niretzat antzeslanak ikusgai izanen da Pello Petetxea kulturgunean. Gazte eta helduentzat bizitzari buruzko hausnarketa biltzen duen obra da. Gora Fest egitarauaren barrenean taularatuko dena. Udazkeneko kulturregun oparoei akabela emanen dioten honela Etxalarren irailaren 29an Biodi bikoteak emandako txistu eta organo kontzertuarekin abiatu ziren eta urriaren 26an Markel Larraza Etxalartarren xerka fotokazetaritza lanaren aurkezpenarekin. Kaskezur disko berriarekin dator 5 urteren ondoren, rock alternatiboa egiten duen laukote baztandarrak 2019an kaleratu zuen Iesi doaz animaliak diskoa. Eta orduztik isilik egonda, orain arte 6. lana aurkeztu dute Deus izeneko diskoa. Lehen singlea kaleratu dute dagoeneko. Egia begira deiturikoa eta azaroaren 11an estrenatuko dute diskoa.